Enekuran ganaiz, egunon, nik ematen dut eraikuntzaren historia, bosgarren mailako hautazko ikasgaia, badago erderaz ere, Alberto Zuluetak ematen duna, eta zer esan, beste ikasgaia bezala, 5 kreditotakoa dela, eta lehenengo lauhilekoan ematen dela ostegunetan. Inigo eta Leirek esan duten bigarren lauhilekoan, ostegun goizetan, nik lehenengo lauhilekoan. Ze ikasgaia? Ikasgaiak esaten duen bezala eraikuntzaren historia. Historia, arkitektura eta eraikuntza nahasten dituen ikasgaia dela, edo aztertu egiten duen ikasgaia, eta norentzat izan daiteke, ze ikaslearentzat aproposa izan daiteke, historia, gustatzen zaionarentzat, arkitektura historikoa eta eraikuntza. Ez bakarrik eraikin famatuenak eta nola eraikiak izan dian, baita ere gerturatzen gea hemen inguruan ditugun eraikinetara. Segurazki urtero gertatzen dalako ikasleak esaten dute ikasgaia hau ikusi dutela, estilo arkitektonikoak eta nik esango nuke beste ikuspegi batetik ikusten degula eta da eraikina nola eraikia izan den ikuspegitik. Nola baita sakondu egiten dugu baita ere, jakiteko leku bakoitzian eta aro bakoitzian zer materialak zituzten, ze eraikuntza sistemak eta horrekin zer kapazazioan egiteko. Nahastu egiten dugu lehena eta oraina. Hau da, bai alde batetik, sakontu egiten dugu, kasi lehen arotaraino, Egipto, Grezia, Roma ikusten dugu, noski, baina baita ere nik ulertzen dut arkitektura historikoa eta eraikuntzaren historia 20. mende bukaeraino ja kontsideratu daitekela, beraz, baita ere hori aztertu egiten dugu. Baliogarria zertarako, alde batetik ikasteko, eta jakintza hori eukializateko, baina baita ere gerora aztertu eta egin behar balin badia reformak, zaharberritzeak eraikin guk ditugun, inguruan ditugun eraikinetako, baita ere garrantzitsua da, ulertzeko nola eraikiak izan dian eta zeintzu dian sistema horiek. Ikasgai teorikoa da, printzipioz, baina oso praktikoa saiatzen gea egiten, gero eta praktikoagoa. Bai, alde batetik teoria, esplikatzen dugu, astero gai bat jorratzen dugu, sartzen gea, murgiltzen gea aro batean, eta ikusten dugu lehendabizi, zen materialak erabiltze zituzten, ze eraikuntza sistemak, baita ere testuinguru historiko bat, jakiteko nun eta ze pasatzen zen momentu horretan, eta gero egiten ditugunak, gero eta gehiago praktikak. Esango nuke bi eren praktikoa izaten dela. Eta gero beste gauza bat, alde batetik urtero ikasgaia ditugunak, baina praktikaldetikan urtero aztergai desberdin bat jorratzen dugu. Aztergai hori izan daiteke, azkeneko ez dakit norbaitek ikusizun, katedral gotikoak, adibidez lehen urtean egin genduna, brutalismoan sartu gea, iparraldeko elizak, Euskal Herriko eraikin historikoak, eta aurten intentzioa da hormigoia eta 20. mende hasierako mugimendu modernoan eta aldaketa, ez materialen aldaketa eta nola izan zela. Metodologia esan dudan bezala, teorikoa da, baina praktikoa saiatzen gea egiten, horregatik 2-3 irtera egiten ditugu, egunean goiza edo egunean zehar egiten deguna, ikusteko lekuan, eraikuntzan iruditzen zait oso garrantzitsua dela ikustea benetan, ez bakarrik teorikoa dana, gero maketak, klasean egindako lanak saiatzen gea gutxienez eskolara ateratzen, ikusteko, eta maketak ulertzen dugu garrantzitsua dela nolabait eraikuntza prozesuak eta nolakoak izan dian hobeto ulertzeko, eta baita ere saiatzen gea gonbidatuak ekartzen, posible izan ezkeo, beti gaiari lotuta, eta gero besteak beti interesgarria eta aberasgarria dana izaten dela hortikan eratorria dian ekintzak eta bar, aukerak izan ditugu erakusketa desberdinetan, parte hartzeko, bienalean, baita ere elkargoak eintzun Arantzazuri buruzko erakusketa batean parte hartu gendun ere, eta orain dela 4 urte edo
baita ere atera genitun maketak Bartzelonara, Kaleiara, hoi segun, kanpotikan sortzen den interesa. Besterik ez ebaluazio jarraia dela, ikasten da astetan zehar, eta ez dago azterketa finalik, ez balin bada, norbaitek eskatzen dulako. Eta ez besterik ez animatzea jendia. Eskerrik asko.